Aide korrika, ala zankoa, aide korrika, arraio pola, aide korrika, dida korrika, aide korrika, behon deigula. Aide korrika,
Aire, korrika! Aire, korrika! Aire, korrika! Atajatzetik, Bilbora. Kaixo, ekipo! Zer moduz zaudete? Kaixo, Euskal Herria! Zer moduz gaude? Zer moduz? Bueno, hementxe gaude beste egun batez, beste gau batez, hemen lasai, de txil egoteko, lagun artean, korrikaz hitz egiten. Egun hauetan, gure obsesio bakarraz. Badakit ez naizela bakarra, lehen TikTokera, Instagramera, falta zait YouTubera ere igotzea, eta badira iruzkin batzuk nirekin batera partekatzen duzuela egun hauetan obsesioa goizean esnatu, alarmarakin horrela ardi lo, eta jarri zuzenekoa ikustera ea non dagoen gure korrika maitea, eta ohera joan baino lehen ere hor ikusta eta inkluso lokartza horrela. Aupa zuek, aupa! Eta aupa zuek, eta gu lo, baina jendea oraindikan dabil korrika, eta nola ez, beti bezala hemendikan goraipatuko ditugu, itxoin, ze arroxa nagoen. Hortxe. Eta hemendik goraipatuko dugu, bertan furgonetan peto moreak jantzita, gau, arratsalde, goiz, egun osoan zehar lanean dabiltzan antolakuntzako kideak, eta baita nola ez, bertan gertatzen den guztia, guk jasotzeko detaile txikiena ere, jasotzeko lanean ari diren kazetariak. Osea, hemendikan bersarkada izugarria bidaltzen diegu. Eta bitartean, konfiguratu behar dut. Gauza bat, bide batez. Osea, fondoan entzuten duzue korrikako abestiak. Bueno, pues atzo nik uste nuen kenduko zidatela audioa zetaken abestiarena, pues kendu diaten abesti bakarrak, zatiak izan dira Fermin Muguruza jauna agertzen dena. Osea, ez dut logikarik ikusten. Eta bai, oraintxe zuzenean, ari da Lodosatik karkarrerako bidean. Ekipo, osea, benetan, ez duzu imaginatzen? Osea, ze, egonez negarrez, pero negarrez literal, que eske, suposatzen dut dela normala jende askori gertatuko zaiola, baina negarrez emozioaren gatik unkituta ikusten gaurko egunean zehar, tuteratik, tafaiatik, duela gutxi andosillatik, argerasetik, irudiak ikustean, osea, eske, unkituta nago totalmente, osea, a ber, oraintxe bertan, gaude, Kaixo de Monkin de Flip-Flop, zer moduz? Nola daramazu korrika? Momentu honetan, Lodosatik karkarrerako bidean, ezingo naiz korrikara joan Bilbora. Baina bakizuen nor joango den Bilbora eta ez azkeneko egunean. Hemen, arkakuso, ze bihar, egingo dut gauza bat oso logikoa ez dena, egia esan. Eta hemendikan urrengo urterako, mesedez, 11 telebista jarri set bat Iruñan eta horra joango naiz. Joango naiz Bilbora, Iruñetik korrika nola pasatzen den komentatzera. Beraz, bihar, ordu bat erdietatik, 3 erdiak arte, jarri 11 telebista, zuen ordenagailuan, ze bertan egongo naiz, nik komentatzen saiatuko naiz negarez egiten, osea, en plan, emozioaz, eta unkituta. Orduan, saiatuko naiz, eske, biharko eguna izango da goizean Bilbora, gero ona, eta
ez naiz egongo bakarrik. Zeia hasiko dira, lehenengo egunean etorri zen Asier Errasti, eta ja, bihar etorriko da Trikuxabi, bideojokoak gustoko baldin badituzue badu podcast oso interesgarri bat, deitzen dela Jokutopia. Eta astelenean etorriko dira bi TikToker ezagun, Ian Ruiz, bueno, TikToker eta YouTuber, ze Ian da YouTuberra, nik kontsideratzen dut gehiago YouTuberra. Ian Ruiz eta Ane Urresti. Osea, egongo gara batera, gainera astelenean izango da oso egun intentsoa, ze nik korrika egin ahalko dut nire lankidekin batera Altsasura iritsi baino, uste dut, aurreko 2 kilometro lehenago daukagula guk kilometroa, eta dago super urduri! Ze ditut kriston gogoak, eta gero nola ez, atxaldean, ona! Hemen egongo gara 7:00 8:00 arte. Eta hori, eta horrela, aste osoan zehar. Eta bueno, horrengo egunetan ja joango naiz ere aipatzen zeintzuk izango diren urrengo gonbidatuak, ze hemendikan esango nuke ja bukaerara ez naizela bakarrik egongo. Eta ojo! Aldatuko dut. Ojo! Adi, kasu, ze gaur, akaso, zuzenean konektatuko dugu furgonetarekin. Zuzenean konektatuko dugu furgonetarekin. Ezakit lortuko dugun. Astroak alienatzen ez. Alineatzen baldin badira. Akaso, beraz, mesedez, osea, denak horrela, atzak gurutzatuta zuen, etxeetan zuen, zaudete tokian, eta ea lortzen dugun. Erorketen aria jarri ja eguneratu dan. Begira! 1000 esker, Lander. 1000 esker hori aipatzagatik. Nik badut, osea, iruditzen zaite erorketen bideoak oso grazia handia egin dezaketela, eta ni naiz lehenengoa grazia egiten diona, baina iruditzen zait kontuan izan behar dugula hor badaudela pertsona batzuk, eta ari naiz peto morea jantzita gau eta egun lanean ari diren hoiek, dena ongi ateratzeko, dena txukun egoteko, modu seguruan korrika egin ahal izateko eta bermatzeko eskuz esku atarratzetik Bilbora lekukoa badoala. Eta horretaz gain ere daude kazetariak, orduan. Erorketen bideoak, jiji jaja, bueno, erortzen denari, pues, ez dio agian akaso grazia handirik egingo, kriston ostioia hartzen baldin badu, baina, iruditzen zait garrantzitsua ezabaltzea antolakuntzako, da petodun morea daramaten hoien edota kazetarien erorketak. Ari dira lanean, ari dira gu zaintzen, etengabe zaintzen, gu gustora egoteko, dena ongi ateratzeko, bertan gertatzen dena minutuan kontatzen ari dira. Beraz, iruditzen zait errespetu falta bat haien erorketak partekatzea. Eta hori, osea, esango dut, behin eta berriz esan nuen aurrekoan, eta iruditzen zait errespetu falta galanta, bai pertsona horiekiko, baina baita antolakuntzarekiko eta korrikaren beraren dako. Orduan, hori partekatzen duenak, pues, animatu nahiko nuke, nola da, pixka bat horren inguruan hausnartzera, eta hori, eta horrelako gauzak esaten dizkizutenean ere, komentarioak ez borratzera. Hau, ulertu beharko duenak, baina hori, eta hau da orokorrean. Osea, lanean ari dira, badago jendea hor egun hauetan lanean ari dena, inkluso bere lana arruntean oporrak hartzen dituena horretan egoteko, beraz, nik uste dut,
gure errespetu minimoa ez, errespetu handiena merezi dutela. Eta hau esan da, bagoaz, ze badaude senyorak, 560 kilometroan, eta bitartean, joango naiz bilatzen, atzo ikusi nahi nuen bideoa. Zela garraldakoa, ze hemen egun askotan, badirudi bota duala kriston bronka, baina ez errealitatea da. Osea, literal errealitatea da. Eta norbait esan bartzuen. Eta aserretzen hau pilo bat, horrek. Bueno, hori. A ber, bueno, bide batez, korrika egin baldin baduzue, egingo baldin baduzue, egin dezakezue bideoaren erreserba Maika Telebistan. A ber. Txan, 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 luzaide. Garralda, hemen. Egongo dira, ja. Bai, baina nik izango nuke, izango dela... A ber. Badugu hemen txe! Korrika. A ber nola hartzen duen, Ai, ez dituzten! A ber... Jesus! Zeba ez duzten? Ez? Eski hemen ez duzu ikusten. Osa, oso txikia dago. A ber... nola egin genezak, batean horrela? Ez. Pam, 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 pam. Baina zeba ez dauka... Eta korrikako webgunean izango aldute. A ber, ibilbidea. Garralda. Ez gara, jo, garralda. Hemen, garralda hemen. Baina ez dut ulertzen zergatik hemen ez dituzten jarri. Ai, Jesus, ez digute uzen ikusten beste irudiak. Pues bitartean jarraituko dugu. Ez neona kuadrilla. Bueno, eta zuek zer moduz, noiz korrika egingo duzue. Bide batez, gogorarazten dizuet, badugula, pendiente, atzo hasi ginen, tier lista. Logoen tier lista. Txun, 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 txun. Badugu momentu honetan horrela. Gogoratzen dut, gogoraraziko dut bagenuela. Txun. Bagenuela, top dela. Bueno, impresionante. Txon, hasiko gara TikToken. Zeatik ez. Korrika, Nafarroan. Vale. Venga. Ya. Maratoia. Ai, korrika. Korrika. Ai, korrika. Ai, korrika.
Ari nahizenak konfiguratzen saiatzen. Kaixo, zer moduz? Bueno, hementxe gaude korrika nondik pasatzen den komentatzen, eta badugu tier list bat aurreko egunean hasi ginena egiten ala por ahí. Korrika! A ver, kokatzen dugun. Kaixo. Bueno, pues hementxe dugu. Vale. Baugu tier lista, esaten nuen moduan. Daukagu hau egiteko, genuela top. Gero, polita da, en plan de, vale, dago guai. Baina, bueno... Osea, ez da, en plan, top. Gero genuen, ona, baina, txin mas, erdizkoa. Gero egongo zen, eta gero egongo litzateke, osea, en plan, ez aigula gustatzen. Baditugu hemendikan, geratzen zaizkigun logo guztiak, hau da, 9. arte, egin genuen, eta utzi genuen horrela. Lehenengoa, bigarrena utzi genuen, bigarrena da, ez genuela ulertzen, nik inkluso jeitxiko nuke pufera, gaur. Behitu zer esaten dizueda, nik gaur luzaideko dantzaekin maiteminduta geratu nintzen. Kaixo, Xabi! Bai, gaur ez dakit ikusi duzun, esango nuke gorde dudala, nagozain. Claro, hemen gertatzen da gauza bat. Ze TikTokek kentzen dit, ez dit gomendatzen nire zuzenekoa jartzen baldin badut, korrikako zuzeneko irudiak. Orduan saiatu behar naiz moduren batean trampeatzen. Vale, jaukat prest pasatu nahi dudanean. Eta akaso gertatuko zait berdina honekin, Ze Twitterren, uste dut, a ber, agian egin behar dudana, hau da. A ver. Bale, behitu, nik uste dut horrela ongi. Horrela salbatzen dut. Eta egin behar dudanean egiten dut klak. Eta ja ikusi dezakezu. Bale, ya está. TikTokekoa eginda. Twitterren ikusi dut. Ze, meniego esatea isa. Ikusi ditut baten bat baino gehiago. A ber. Gorde ditut. Non daude gordetakoak? Non zaude gordetakoak? Atxegiteak. Non daude gordetakoak? Laster markak hemen, ya está. A ver. Hau. Niri gaur goizeko momentu batzuk daude izugarri gustatu zaizkianak. A ber, eta esango nuke hemen. Vale. Bat da hau. Dela, Tuteran, bertako kultur elkarteak egin du abestiaren dantza, eta dantzatu dute bertan. Eta ea ez dian kapatzen TikTokek.
Korrika! Pues ya está. Ya gertatu da. TikTok ya korrikaren kontra. TikTok da euskarafoboa. Bueno, momenturen batean hartuko dute okerezbanago askekoak. Hau da, lehen atortxu zegoen, gero pasatu da aske izatera, eta momenturen baten hartuko dute, eta nahi dut zuzenean ikusi ze hortxe egongo dira maite ditudan jendea. A ber, gero hemen atxagiteak. Eske, a ber, bestela 11koa zen hau. Eske, tuteran, palote agua. Bueno. Errigoraren lekukoa nola ez. A ber. 11 telebistako lagunak. Kriston lana egiten ari direla. Ez? Hauek ez dute jaso. Baina Garazi... Bai, Garazi dela naizeko kazetaria. A ber, naiz. Lastermarketan ez. Garazi. Ez que begira, osea, hau da tutera. Hau da tutera. Ez que nola ez naiz emozionatuko. Ha! Eta hemen Errigorako kilometroan. Milagro, nere, euskararen alde. Eski da, ukigarria. Osea, eski, nola, gora korrika, hori da. Nola azaldu ulertzen ez duen pertsona bati. A ber, palote agua, baina... Ba, lehen ikusi dut. Eta nik esango nuke irati grabatu duela. Begira, hemen. Osea, ai. Hemen. Eske, ze momentua, osea, benetan. A ber, ze ikasle... Oraintxe bertan daude ikasle eta irakasle talde bat. A ber, nongoa? Eta Joabintxo taldea. Zubiarte. Begira, hau da euskaltegi publikoa. Uharten dagoena. Eta bide batez, temazoa.
Temazo. Aske jaialdia, begira, orain nik hartuko dute askekoek. A ver, Iker, Maiti, señor del Flash, kaixo guztiak, Bueno, zeukigarria, ze polita. Argazkilari baditugu hemen profesionalak, korrika.eu eta hemen telebista. Gozatu momentiko hauek. Ai. Lekuko aurrera eta besteak atzetik favorez. Eske ze polita den egiten duten lana, dena auzolanean itzela da. Osea, zenbat elkarte, zenbat ekimen daude antolatzen direnak auzolanean, herrigora bera omendua dena aurten, auzolana du oinarri. Beitu, eta hortxe daude, hor, begira, sartuko zaiguna, Garazi, eta ere badaude nire bilagun. Irati eta Maialen. Bueno, gero agian nekatu egingo zaigu hemen sartzeko, Kaixo TikTok. Bueno, hemen ari gara ikusten Twitchen eta YouTubeen irudiak zuzenean, baina zer gertatzen da, TikTokek ez digula uzten jartzen, ze esaten dit. Ez da zure edukia eta nin. Ados, Maiti. Baina ez nago hemen ez daki zein telesel jartzen. Gaude, korrika komentatzen. Ai, Eneko eta Iker! Ai, ze jatortxiaz. Hombre, eta temazo, hau entzun behar dugu topera. Eutxi gudari, txandalera, txandalari. Takali, txandalera, txandalari. Txandalera, txandalari. Nakarbi, txandalera. Zer? Txandalari! Apa, lekukoari, gozatu! Bikaina, birrita, Kotxerakin ez da ikusten gastatzen Duzulita. Gaude! Ketera. Zenbat lan egiten denak itzultzeko Kotxera. Bota dituzu kaina, bota dizute kaina Inork ezin dukatu barralari baten xarma Ui, kasi erortzen zaigun erea. Aia ba. Bueno, a ber, TikToken zaudetenak hor, ezin duzuen nahi ez ikusi, ari gara lodosatik karkarrerako bidean, aske jaialdiak, lehen atortxu zegoen, orain dago aske, eramaten du lekukoa, eta hori eta jakin nahiko nuke, ea noiz edo zein momentutan egingo duzuen zuek korrika. Osea, begiratzen dut horrela ez zaituztet hemen. Noiz egingo duzuen korrika, bihar Iruñetik pasako da Euskal Herriko hiri buruzagitik. Eta Arkakuso hor egongo da bere etxazpitik pasatzen dela, ez, egongo naiz, hau egiten nagoen bezala, baina egongo naiz telebistan, 11 telebistan zuzenean. Orduan, ordu bat erdietatik, 3:30 arte, ez bazarete Iruñerrikoak, jarri, 11 telebista. Eta bueno, kilometro hau bukatzen denean, badirudiela gutxi geratuko dela, pasako gara, bidali dizkigute, ojo, ze bidali dizkigute irudiak Madrilgo korrikakoak. Eta kontsultatu behar dut, ea, bidali diaten, baina seguro sarean topatzen dugula baten bat, Bartzelonakoekin. Bartzelonakoa izan omen da izugarria. Orduan hori. Hau da temazo honen
abestiren parte onena. Abazue. Txandalero, txandalera, txandalari, Pizza gilez zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari, una garbi, txandalera, txandalari. Zuen erritmora goaz, bai, zuek markatzen duzue erritmoa, eta zuekin Bilbora joako gara, eta Euskal Herria euskalduntzen joako gara, horretan ari gara. Eske. Orduan gaitzatela, leku guztietan, Ze abiadura daraman. Bide batez, gogoratzen dizuet, badagoela, gauza bat deitzen dela, aplikazio denda, baina denda doakoa da, jartzen duzue, korrika. Eta izango duzue zuzenean jakiteko non demontre dagoen, justo hartu behar duzuela korrika, pues sartzen duzue, eta ikusiko duzue non dagoen zuzenean. Osea, en plan, jarraitu eta jartzen dizu, nork inkluso daraman zati honetan. Eta ze abiadurara doan. Jartzen du doazela 2 kilometro orduko. Ez dut sinisten. Nik uste dut hori ez dela benetakoa. Eta orain hartu dute etxekoak, pues guia pasako gara bigarren plano batean izatera. Eta itxango dugu, ea sorpresita, ze TikTokekoak ezakizue, baina sorpresita bat izango dugu, agian zuzenean konektatu dezakegulako furgonetarekin. Orduan ikusiko dugu. Hor jarraitzen dute nire lagunek, ikusten dut nire lagusina bandera feministarekin, así que hortikan jarraituko dute, isilduko dut, jarriko dugu musika. Eta jarraituko dugu, a ber, manoa irudiak, hementxe daukagu Melons TikToken. Gore Elorrio, venga! Elorriora oraindikan iristeko geratzen da, Asier. Kaixo, Maili! A ber... Txoin, deskargatuko ditut. Vale... Bat... Zer moduz, Maili? Zer moduz? Gora barainain, big! Bueno, gaur ordu txikitan korrika egitera, Ba, ez da txarra, Ba, eske da goizegi. A ber, deskargatuko ditut irudiak, baina, bueno, uste dut Instagramen jarri dituela, jarraitu abildua Melons V, delako TikTokerra, Euskal Eduki sortzailea. Eta, a ber, txun. Eske ezin dut jarri WhatsAppetik, ze ari naiz esperoan sorpresaren mezua. Aupa Iparralde institutoa, zer moduz? Bueno, bihar Iruñe herrikoak zaretenak preste egongo zarete, emozionatuta, ni nago super urduri, eta hori ez naizela hemen egongo, ze egingo dut gauza ilogikoena. Eta gauza ilogikoena da, esan zidaten Amaika telebistatik. Oi, Iruñe! Igandean pasatzen da korrika Iruñetik. Nahi duzu komentatu jo? Venga, bale. Pues etorri behar duzu Platora, eta Platoan ondute Bilbon. Orduan, egongo naiz, ordu bat erdietatik 3 erdiak arte, komentatzen zuzenean, saiatzen ez emozionatzen.
Eta hori, beraz, Iruñerrikoak ez zaretenak, piztu 11 telebista, hor egongo naizelako. Eta gero, gauean, hementxe izango nauzue, Triku Xabirekin. Maili! Oh, posten naiz. A ber. Eta barkatu, ze eske badaude irudi asko ezin ditudanak partekatu TikTokek zentsuratzen didalako, esaten didalako hori ez direla nire irudiak, eta well, arrazoi duzu, baina korrika ez da zerbait telesail bat bezala. Hau da, zerbait partekatzeko mundu osoarekin, dena oso zaila azaltzea zer den. Beitu, bai, a ber, nola egiten dut hau partekatzeko. Jarriko dut zuzenean. Eta da... Hemen. Ulertzen dut agian toka eman dezakela, baina kontua da ikustea Heleneren bideoak. Hortxe. Eta ber, eske... Zuei ezin dizuet jarri. TikToken sartu abildua elemelon suben eta ikusiko duzue. Vale? Eta bagoaz. Hau da, Madrilgo korrika. Ze Osea, jendetza egonda Madrilgo kaleetatik barrena korrika, osea, izugarria izan behar izan du. Eta jazta. Eta, aber, Helenek beste zehozen. Eta izan da maiera. Ayuso, entzun! Hemen dago korrika! Hemen dago korrika! Ba, bueno, jarraitu dezakezue. Helene. Honena da. Helene? Maite zaitugu. Eta, joango gara berriz. Ikustera non dugun korrika! Ayuntamiento de Karkarreko udalak darama momentu honetan. Esan behar dut, aitortu behar dut gauza bat, ez dakit txatean zuei ere pasatzen zaizuen. Niri aurtengo abestia besteen kontrara zenbat eta gehiago entzun, zenbat eta gehiago gustatu. Ez dakit pasatzen zaizuen. Poza emateko hainbeste jende euskararen alde, bai, izugarrizko poza, eta gainera Nafarroako herri hegoaldean, osea, eske negarrak, osea, malkotan pasatu dut gaurko goiza. Kaixo, Adrian! Neri be, ni ongi hemen unkituta komentatzen korrika bihar Iruñetik pasatuko dela. Ni nago super emozionatu, osea, eske begira, ari zaizkit ja umeltzen begiak, ezakitzuei pasatzen zaizue. Baina, bueno, utziko dut hemen fondoan segeratzen da guai, eta atzo, nondik dijoa, begira, badoa Lodosatik Karkarrerako bidean, Nafarroako hegoaldean, hemen mapan TikToken jarrita daukat gaurko zonaldeko mapa, eta esango nuke, a ber,
Ikusiko dut gertuagotik, ze bestela nire begiak ez dute meten. Kaixo Afrika, noski korrika egingo dudala. Aurten Iruñan ez egongo naizelako Hamaika telebistan bihar zuzenean komentatzen ordu bat erditatik 3:30 arte nola pasatzen den Iruñetik super emozionatuta eta astelenean korrika egingo dut Altsasura iritsi baino lehen nire lankideekin batera Sakana lanbideziketako ikastetxeko irakasleok hartu dugulako kilometroa eta ojala, kriston plazerra izango zen lekukoa eramateko aukera izatea. Eta bueno, Karkar esango nuke dagoela lodosatik ja pasatu dira Lerinera bidean. Orain sartu berri dira Karkarren, eske begira, eske izugarria da. Ikusi nahi baldin badituzue, zuzenean gaude ere YouTubeen eta Twitchen, leku guztitan naiz arkakuso, eta hortxe bai jarri ditzazkedala irudiak, zuzeneko irudiak, ze TikTokek ez ditzkit uzten. Eta Karkarren, badituzte bengalak, lekukoa aur txikitxo batek eramaten du bere gizon baten gainen dagoena, eta jarri dute pankarta txikia eta ninago hor ja txitsipurdi zezakitzuei, baina niri jartzen dit txitsipurdi. Gora Sakana LH astelenean egurra! Zu Afrika 26an, wau, gozatu pilo bat, eta disfrutatu momentuaz. Eraman ala ez lekukoaz, eske badirudi bestela lekukoa eramatea dela helburua, da kriston ohorea, baina korrika denok egiten dugu, lekuko hori iristea aurten atarratzetik Bilbora, eta eramaten duenak, bai eskuz esku doala, baina gainontzekoen bultzadak ere lagunduta. Orduan, garrantzitsua da. Baina, bueno, esaten nuen moduan, pasatuko gara, atzo, hasi ginen, eta hoia zuekin partekatu dezaket, TikToken, egin genituen, hasi ginen rankeatzen, nolabait, korrikako logoak. Zer pasatzen da? Bueno, ez da beharrezkoa eramatea. Afrika. Orduan, komentarioak ikusten baldin badituzue, salatu ditzazkezue edo silentziatu ditzazkezue, ez diegu kabida emango gure festa honetan, gure sentimendu honetan. Ez badira kapaz empatizatzeko, hori da badutela ja eurak arazotxo bat, hau esaten dut TikTokeko txatean biltzen diren guzti hoiengatik. Baina, esaten nuena. Kenduko dut, eske bestela distraitzen naiz. Ari gara korrikako abestiak dira normalean ezagunenak direnak, baina gero badaude ahaztuak direnak direla logoak. Hau da, pixka bat irudia nolabait esatearren. Eta iruditu zitzaigun atzo ideia ona egitea tier list bat, hau da, rankeatzea, txiko Jon, begira, zara pixkat astuna. Asik agur. Orduan, rankeatzea, egitea ranking bat, gure korrikaren iruditegiaz. Orduan, antolatu genuen, ongi entzuten da, txat, esaidaztu mesedez. Bai, adiktiboa da, oso adiktiboa. Orduan, jaso genituen
logo guztiak daudela korrika.eus webgunean, hortikan atera ditu dela, eta atzo ja rankeatu genituen, ja jarri genituen ranking batean. Hauek moldagarriak dira, baina joango gara egiten, gerora mugitu ahal izateko. Rankingeko kategoriak dira hauek, top da como, wow, honena gustatu zaigu pilo bat, bigarrena da polita da, osea ez da como super top, baina ongi dago. Gero dago erdikoa, ona da, baina zerbaitek flojeatzen du. Gero dago en plan, sin más, eta gero dago que por cierto, nik uste dut, hau jarriko nukela bigarren errebisioaldian hemen. Jakin dezazuen, egin genuen 9. Eta hau da, itxoin, Vale. Eta hauek dira, lehenengo korrikakoa da hau. Bigarren korrikakoa da hau, ez zuela esanka ez bururik, zergatik. Hirugarrena da hau, osea, ikusten, fijatzen baldin bazarete, lehenengo 12 arte, uste dut 14 ez, agertzen dela zenbakiarekin, osea, referentzia bat. Referentziaren bat egiten diola. Orduan, 3. 4. jarri genuen hemen, osea, dago ongi, baina, sin más, bide batez horia esango duzu dagoela, hori asko eta horia zen, zen edo da, aekaren kolorea. Bueno, orain da laranja. Bere garaian zen horia. Aeka azken finean da korrika antolatzen duena. Orduan, hori, 4. 5. hemen izan da generosoak, eta 6. jarri genuen hemen. Ui, hau kolatu zaigu. Osea, zezen hau, como ez genuen ulertzen. 7. hemen zegoen guai, baina ere esaten genuen. Claro, hau ulertu behar da ze kontestutan. Horretarako joaten ginen ikusten ze garaikoak diren korrikako logoak. Porque, obviamente, zentzua dauka ere ikustea zein kontestutan eginak ziren. Ze, fijatzen bazarete, 7. korrika gaur egun irudiarekiko pues ez luke hainbesteko lotura izango, no? Osea, nire ustez. Orduan, hori, 7. 8. gero geratu ginen 9. ikutzi nuela pixkat hor, zegoen eztabaida txatean, en plan, ze egingo dugu zerez, eta hori. Orduan, jarraitu behar dugu. 9. 10. pasatzen gara, honekin, niri hau asko gustatzen zait. 10. korrika nik uste dut izan zela nire lehenengo korrika konstientea, osea, da, txikia nintzenean lehenengo abestia ikasi nuena, eta esango nuke zela gozategirena, osea, hau, a ber, ea lortzen dudan hemen 10. korrikaren abestia topatzea. Korrika 10. bai. Taratarata. Euskal Herria korrika. Para. Vale, orduan. Hau jakiteko izango zen ze. Nik izango nituen 5 urte. 97an 6 urte nituen.
Osea, bueno, oraindik 6ak ez 10. mitikoa da Mali, bai, totalmente, osea, totalmente. Izan zen Arantzazutik Bilbora, eta leloa izan zen Euskal Herria korrika. Eta esango nuke abestea ere horrela izena zuela. Eta nik hau jarriko nuke hemen, top. Mali, zer diozu? Nire ikastolan jarri dituzte txirrinetan korriken abestiak. Pilo bat dira, hombre, Afrika, ja, hau gaurkoa, aurtengoa da 24. Osea, flipas, Ojo. Nik jarriko nuke top. Osea, da, edo polita da edo top. Eta niri gustatzen zait, badu 10. bidearena, gustatzen zait. Eta badu leloa ere hor, oso ados. Afrika, zuk zer diozu? Non kokatuko dugu? Top, polita da. Ona, baina, eske hemen da como 10. izan zen, como dena guai. Osea, ze abestia ere da abestitzarra. Bai, top, ezta? Nik ere. Zer pentsatzen ote du jendeak jabetzen denean 24 ordutan 100 mordoxka batean hainbat zoro hizkuntza baten alde nola dabiltzan jakitea. Ergoneko apala nik uste dut jendeak ez dena euskalduna ezin duela ulertu. Osea, eta gainera ez dakit zuei gertatzen zaizuen, baina niri egiten zait oso konplexua azaltzea zer den korrika. Osea, nola azaltzen da? Agertxu, noski joango naizela korrikara. Eta zu, non egingo duzu korrika? Bale, pues jarraituko dugu, eta nik uste dut hori, nola azaldu aldiegu hemengoak ez direnei, osea hemengoak euskaldunak ez direnei, zer den korrika. Iruditzen zait dela zerbait identitarioa, osea, gure komunitatearen parte dena, eta oso emoziotik, bihotzetik doala, eta nola azaltzen duzu hori. Agertzuk Bilbon bukatuko duzu, sorte du nazu, nik astelenean Altsasu inguruan korrika egingo dut. Bale, bagoaz 11. korrikara. Karo, Afrika, nik ez dakit azaltzen, nik ez da. Beitu, jazaudete 2 Bilbon korrika egingo duzuela. Bagoaz 11. korrikara. 89. urtean izan zen. Eta, ze gertatu da? Eta hau da bestia. Uzten badigu. Pues badirudi ez digu lautzeko. Bueno, egia izan zen Jose Ripiau, eta hau da logoa. Niri logo hau iruditu zait beti kakota bat. Kaixo, Oier! Kakota bat zergatik. Ze hau izan zen jarriko dut hemen, baina gero leku aldatuko dugu da hobe ikusteko. Hau izan zen Iruña Donosti, osea, Iruñan hasi zen, eta nik esaten nuen, Iruñan hasten da, ke kaka. Eta ze zatarra, ze, klaro, hau zeon leku guztietan. Orduan, niretzat ez da bat ere polita, egia da orain denborarekin ikusi dudala, jartzen baldin bazara de estos efectos visuales, kentzen baldin baduzu erdikoa dela lekukoa, da bat eta bat, osea, 11. Baina, eta hau da abestia. Korrika horren abestia. Kakamokordo literal. Osea, literal. Eta, pixkat jakitagatik, hau zen bat gehi bat berdin 11. Zuetani euskaraz. Hau da, honek esan nahi zuen, euskaraz hitz egitearekin
ekarpen handia egiten diogula gure jendarteari eta baita euskarari berari. Korrikaren abestirik onena Fermin Muguruzanena nere ustez. Bai, nik uste dut ere. Agertxu badaukazu petoa, pues badut petoa kilometroarena eman zigutena. Baina geratzen zait pixkat txikia. Osea, da oso graziosa ez nire lankide bat da, ni baino asko txikiago eta berari geratzen zaio handi niri txiki. Ui, hemen ikusten dut, TikTokeko txatean, argi eta garbi, tier list hau egin eta gero, egin beharko dugula abestien rankinga. Euskara eta kanpora eta denok korrikara. Korrika emeretzi, bueno. Orduan, egin beharko dugu, bale. Momentuz, bukatuko dugu korrikako logoena eta joango gara. Orduan, nik hau jarriko nuke me. Eta bigarrena jarriko nuke puf. Zer diozue? Bai, ikusten duzue hemen. Bueno, joago naiz aurrera eta ikusiko dut momentu batean jakin TikTokekoak gaudela ere Twitchen eta YouTubeen zuzenean bertan korrika nondik doan ikusi dezakegu, baina TikTokek ez dit uzten erakusten. Orduan momentu batean egingo dugu aldaketa txiki bat, zuek ikusiko duzue gaurko ibilbidea, baina ikusi nahi baldin baduzue zuzenean konektatu nire kanalera bai Twitchen edo bai YouTubeen, bale? Eta bueltatuko gara segituan honetara. Bitartean, YouTube eta Twitchen gaudenak, begira, karkarretik orain lerinerako bidean. Ba, hau ere da temazo. Arratsaldeon! Bueno. Lerinerako bidean dago korrika, eta gu bitartean hemen jarraitzen dugu, zer egiten? Korrikako logoen tier lista! Mademoiselle nire auzeukidea 20. korrika bestu zuena. Boa, Afrika, da nire krasa. Mademoiselle da nire krasa. Gabon, nik atxo pizkat grabatu nuen eta zintzilikatu nahi nuenean silenciado por derechos de autor. Adriana, begira, niri hori gertatu zitzaidan, gaur ere gertatu zait saiatu naiz ea frogatzen, baina esan dit. Ez dizugu como erakutsiko zure zuzeneko aio, orduan zertarako. Orduan, gaude hemen, jarri dugu me, eta bagoaz 12. 12. abestiak, horrela zioen. A ber, batek daki zein zen 12. Hau etzen, da, hau. Tier lista, pues esango nuke baiet, da lehenengo aldia, unai egiten dudala. Orduan, ideiarik ere ez. Zure langusinaren konpartxan dago, zein da zure langusinaren konpartxa? Bueno, 12. Hau niretzat izan zen 10. batera nire korrika gogokoenetarikoa. Eta aipatu behar dut, hau abiatu zela 12. korrika Gasteiztik Baionara. Eta leloa zen mundu bat euskara bildu. Oso polita zen bitxiki lekukoarekin, baina, bueno, TikToken arauak. Ai, eske,
ikusten ditudanean olo txikitxoak, en plan, kasi erortzen zaizkiola, batetik esaten dut, ai, eroriko zaiela lekukoa, eta bestetik en plan, ai, ikusten dituzulako, ai, hor bere pausotxoekin, txutxu. Ah, erandion dau, baina, da Bilboko konpartxena? Edo Erandioko Afrika, diot konpartxa, Ba, bueno, hau daukagu, niri gustatzen zait. Osea, eta de hecho, ojo, Osea, ze leloa da mundu bat euskara bildu. Osea, eta dago korrika, dago aeka, eta daukagu hor. 12. zenbakia, osea, dago gezia como biltzen mundua, eta geziak berak ere egiten du 12 bat. Egurre! Zer diozue? Txatean. 12. korrika, top. Ari gara, konektatzen ari zareten entzako. Ari gara egiten tier list bat korrikako logoena. Urrengoa izango da, egun deixente dauzkagu 29 arte, eta egunero egongo naiz hemen aste tartez, astelenetik ostegunera ostiralean ezakit egingo dudan, 7:00-tik 8:00 zuzenean, eta asteburuan, gaur bezala, 8:00-tik 9:00 gutxi barru, saiatuko naiz ea lortzen dudan furgonetarekin konektatzea. Eta hori egongo gara hemen, eta azkeneko egunean, Bilbon zaudetenak izango duzue kriston zortea bertan egoteko, baina gu hemendikan zuzenean egingo dugu ekintaekin eta biok, ekintaekin beste eduki sortzaile bat da, animatzen zaituzte egon bidatzera, bide batez, egun hauetan zehar, tiktokerrak, youtuberrak, aktoreak, bikoizleak, etorriko dira nirekin batera egotera, eta beraz ez naizela bakarrik egongo, eta divertigarria izango da ere. Nongoa da kamiseta, asko gustuko dut, berez soinekoa da, eta da xeinekoa. Bale, pues utziko dugu hemen, hori, orduan, zehari nintzen esaten, ja, aztu zait. Aurreko urtean zure ama nirekin egon zen barnetegin batean. Aiba, begira, Tania, posten naiz. La Lourdes, ze jatorra. Noiz da, hau egunero zuzenekoak. Bihar igandea, bihar izango da, 8:00-tik 9:00 egongo dela Triku Xabi nirekin. Astelenean 7:00-tik 8:00 egongo direla Ane Urresti, tiktokerra, eta eduki sortzailea. Eta Ian Ruiz dela ere tiktokerra eta youtuberra eta eduki sortzailea. Aste artean 7:00-tik 8:00 berriz ere egongo direla nirekin Andrea González, youtuber eta tiktokerra, eta ibili munduan Andoni Etxezarreta, eta biek daukate podcast bat, Zartadia izenekoa. Así que top. Oh, mil esker! Hori, batu zaitezte jarraitu YouTubeen arpidetu ez galtzeko zuzenekoak. Bale, venga, egingo dugu azkenekoa. 13. korrika Mauletik Iruñera joan zena. Eta bestia izan zen, begira, eske benetan. Niri, Iruña bukatu direnekin, osea, eske no hay un hijo de madre. Eta berez, datorren korrika bukatu beharko luke Iruñean. Osea, espero dut logo polita egitea eta besti ere top. Bale, abestia zen hau. Osea, abestia hau joango da al puff absoluto, Bai, eta logo hau. Bale, leloa zen, herri bat geroa lantzen. Bale, dago hemen jarrikita. Aekarekin, korrika herri bat Ni hemen ez dit motibatzen, osea, badago lekukoa eta egiten du kolore berdinarekin 13. Nik jarriko nuke me total. Osea, me ez jartzagatik puf.
zer diozue? Korrikan parte hartuko dut, bai, bihar Iruñerritik pasako da, ez naiz hemen egongo, ni Iruñerrikoa naiz, baina egongo naiz 11 telebistan, ordu 1:30 3:30 arte, zuzenean korrika komentatzen. Beraz, ez bazarete Iruñerrikoak, animatzen zaituztet 11 telebista jartzera. Izan telebistan, izan mugikorrean, izan denean. Eta ez, puf! Zuri polita iruditzen daizu? Bale. Eta zuk parte hartuko duzu 93. Bale, pues utziko dugu hemen. Ez batentzat, ez besteantzat. Eta hori, eta nik korrikatuko dut, nahi baldin baduzu ikusi zuzenean, baina klasean egongo zarete. Ordu 1:30 hartuko dugu lekukoa, Altsasura iristear dagoela. Sakana lanbide heziketako ikastetxeko irakasleok. Eta izango da, kilometrazoa. Bale, pues utziko dugu hemen, galdetuko dut, ea aukera egongo den zuzenekoa egiteko. Nola konektatuko da? Ez badiot pasatu linka. Ongi etorri nire. A ver. Bale, gaur ezinezkoa izango da, beste egun batean, kaixo, ni Iruñekoa, Iruñerrikoa, berez naiz Barainaingokoa, baina bizi naiz Iruñean. Abestien rankina izango da urrengoa egingo dugu. Bale, baliteke bihar bai. Vale, bueno, equipo, guazen ikustera TikTok, abisatzen zaituzte, da zuen momentua pasatzeko YouTubeko edo Twitcheko kanalera. Nahi baldin baduzue jarriko dizuet hemen, Twitcheko adibidez. Edo YouTubeen jartzen baldin badizue Arkakuso leku guztietan naizela, ikusiko dugu ja izteko eta bukatzeko gure zuzeneko marabilloso hau. Korrika zuzenean non dagoen, ze TikTokeko seksiak, TikTokek baneatzen nau jartzen baldin baditut irudiak. Orduan, jarriko dizuet, berez, gaur nondikan pasatu behar den, eta orain, YouTubeen eta TikToke eta Twitchen barkatu gaudenak, pues ikusiko dugu, non dagoen. Karkarretik Leriñerako bidean. Hemen gaude! Oie, a ber, txatean. Ongetorri bai! Entzun nahi zaituztet. Hemen gaude, euskararen alde, TikToken ere euskararen alde, Twitchen ere euskararen alde, YouTubeen ere euskararen alde. Falta zaizu zerbait, Markel. Gora eta da konjuntzioa, bi esaldi lotzeko konjuntzioa. Falta zaizu hori. Ez, justo hori ez. Eta aditza falta zaizu ere.
Bueno, ekipo, plazerra, bihar, zortziretan, hemen egongo gara, YouTubeen, Twitchen eta kaso TikToken ere, baina TikToken pues, muga hauekin ez digula zuzeneko emisioa ematen uzten. Beraz, jarraitu, arpidetu, YouTubeko kanalera, eta Twitchen bazabiltzate, ongietorriak izango zarete ere, eta bagoaz. Plazer bat izan da. Aio! Nako ekipo daukagu hemen. Apa, apa. Gozatu, gozatu. Bueno, Twitcheko eta YouTubeko kuadrilla plazerra izan da. Maili, mila esker pasatzagatik, ergoneko apala eta boier moduan txatean egotera animatzen ez zaretenak, bide bat ez, kamara daukat oso zikina. Hau abisatzen da, Horrela hobeto. Ongi deskantzatu, zaindu zuen buruak, eta bihar hementxe egongo gara, korrikak komentatzen, jarraitzen. Muxu handi bat. Aio, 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 aio. Atajatzetik Bilbora. Korrika!